kontatzen die aldi beren, eta historia asko kontatzen dielako, edo historia asko agertu leizkelako, nik ere ez dut irudimenea bakarrik jo, baizik eta baita oroimenea, baita lagunen historiota, baita gauza askota ez, eta baita simple esan da sentsazioa irakurtzeak sortu diten horta ez. Baita ere liburu guztik ez die berdin osatzen, nik liburu hau niretzako berezi da, zen nik testu bat jasotzen detenen saiatzen naiz narrazioai kaso handi jen, bai irudie eta testue ondo lotzen, baina baita irudin artene narrazio bat sortzen ez. Garrantzitsua da netzako sekuentzia hori. Baina hemen sekuentzia baino gehiago horri banatu genuen, eta horri saiatu naiz poesia horrek kontatzezun hori irudikatzen, eta momentu hortan eskatzen ziten horri kasu egiten.